kostaldeko kresala daukagu Sopelako Oier, txirrindularitzazalea morratua eta dantzaria bera. Eta bestetik Getariako Irantzu azkenean lortu du telebista saio batean sartzea. Bai, oso gordia naiz, o sea, bai, eskarakoa naiz, bai. Neburua soso bat bezala aurkezten dut normalean, batzutan. Saluze eta Oier regaña barrura. Bueno, Irantzu, komentatu digute, esan digute, gabon zuri ere. Gabon. Beti egi guztia kontatzen duzu, lanaiz eta gero damutu. Bai. Hemen ere... Bai, bai. Kontatuko dira zu egia. Bai, bai.